gaurko honetan makilaz, zukalderaino laguntzaz, ezta? Bai. Hemen sartuko ditugu. Hori da. Listo. Lagundu dugu makilak eta oan lanean hasteko prest. Zuk esan da bezala, lehen da biziko platera izango da belarriak, txerrien belarriak. Bai. Arki. Osagaiak esango dizkizuet. Txerri belarriak, eskaia, angeluko piper berdeak, kukuluak, tomatea, baratxuria, gazta, sesamoa, gatza, peresila, ibarrako piperminak, urdaiazpikoa, tipula gorria, piper beltza eta piper beltz gorria, eta listo. Osagaiak esan ditut, eta lanerako prest. Hori da. Hori da. Ura ezartzen dugu eta... Ura ezartzen dugu, hori da. Urez bete. Hori da. Belarriak egingo dituzu, eta belarri hauek... Egan behar da, antzu hiru uren eta... behar dutela... Hori, aurrez egozita dituzu, ezta? Hori da. Hontxen esplikatuko dizuegu nola egozten duen etxean. Horrek demorazko da maki, eta egile zen da egozita ekarri ditu. Baina, esango du, bere demorakin eta nola egozi dituzun, ezta? Hori da, esplikatu. Hiru aldiz eta... Egozi. Erosten ditu eta ur desberdinetan. Desberdinetan. Zake, ura jarri, egozi bat eman, ura aldatu, eta horrela hiru aldiz. Hori hiru aldiz. Hiru aldiz. Eta gero, hiru uren ur... Garbilakin berriz, hori da. Beste hiru uren behar dute eta... Hiru ordu. Hiru ordu pasatu. Aurrena, hiru aldiz ura irakinda kendu, eta gero, laugarrengo aldiz esango ginuke ura irakiten jarri, eta bertan sartu hiru orduz. Hiru orduz. Gatzaikin. Gatza, eskaia. Eskaia eta bahatxuriarekin. Bahatxuria, ale osua horrela bota, eta hiru ordutan. Beraz, nola demorazko dan, ekarri du egosita. Erosita, Listo. Jo, untxa oztu. Eta jo, mozten dituru. Hori da. Mozten dituru, iziregi eta finak. Fin-fin-finean, ez da Juliana eran esaten dauna, ez da? Hola, fin-fin-finean. Mira. Bai, hiru ordu behar dira, ez? Horrela ebakitzeko. Izaten da hemengo gortasuna, zea kartilagua. Hori da. Eta hori bihuntzeko, badak uste denbora behar dela. Hori da. Txerri honek badu jatorri izendapena, ez da? Hene lagun batek egiten du. Zure lagun bat, beste lagun bat, begira zure lagun dituen. Zanak zantzaileak. Txerri horret eta manes deitzen da. Bai, gorantziak emendikan. Manes deitzen da eta iziragiko lana edera egiten du. Lana, bai. Berak hasten dituzte txerri hauek, ez da? Bertan, hori da, bai. Eta urdaiazpikoa egiten dute, baina dena, ez da? Hori, Baionako urdaiazpikoa dana pizkatu da berezi desberdina, ez da? Gurt egiten du sindar handiak. Bai. Eta 18 hilaitez. Bai. Hilabete zeukitzen, hori da. Sukatzen aikira. Eta jo, olako gauza eta aikira. Egiten. Hori. Begira, ikusten ditugu, hainbat aldiz, salgai, leku desberdinetan zeak urdaiazpikoak, txerri hauen adia, ez? Bai. Bakar, oien belarri diakin egingo dut, egin behar den platera. Izten alduz hori? Bai. Orain, hori, hola ezareko diu. Orain, inen ditu eta... Gasna pixkatekin, ez da? Gasna hori pixka fuertia da, eh? Fuerte da. Ditu 12 hilaite sukadura. Eta... Bai, kolorien antzematen zailo gehien. Bai. Zateko goxu hango da hori, ez da? Edinen ditugu eta frantzesez egiten da de tuile. De tuile gasnain eta tuile. Ondo. Hori da, hortxin berrindu, ez da? Ondo, ura martxan jarri berralde baita, eh? Ez, bai ez. Oan ez, ez da? Hori da. Hemen hau zen esplikatzeko txerriak nola egozten dian. Baina beraz nola egozita ditugu, horren beharrik ez. Erki ba? Estatugu, hielu. Bai.
behin baino gehiotan esan dugu gasna dala berak iparraldean, Gaztai gasna ditzen dira. Bai, hori da. Ikasi benen, hori da. Hori eta ene egiko duzuna itzeko gazte batek egiten Egiten du. dugu. Izile egiko dasna una. Gas laguna. Eta izena nola du? Teiuri delakoa. Ondo. Hora, hori Aste guzti honetan, adi edukiko ditugu, zure ekoizle guztiak, adi, ea noiz aipatzen duen beraien izena, ezta? Zuek adi egon eta egunero ekoizle bat. bizitia dira eta jende langileak, astia, hori da. Berotzen ari da. Bai, oso berua da. Bai, oso berua da. Oso berua goituz, Hola, ezartzen ditu. Bai, oso berua da, Hori da. Honekin ingo dituzu teilak bezala, Bai, ezta? teila bezala. Hori da, Hori zuk da. esan dizu Frantsesez frantsesez, esan dut, ba, nola esan dizu tuile. hori da. Aztako, Pentsatu dut, baina nola ez teila. dakien zer egin bertzen nuen? Teila. Hori da, bai. Hori da. Bai. Hemen espatula bat. Hemen badut hemen. Ba, ez oso ondo. Vale. Hori hola. Hori da. Teila bat egin dugu. Aquí, gero atera honea, nire izan ezkero, Zut egiten alduzu, Bai, nik egin tartar de tomate. Txiki baita ere? txiki Hori, atzo egin duen bezala, ezta? Eta biper egiten. Angeluko piper Bai, berdeak. piper egiten. Arki ba, bera kontu. Hori instantean egiten da. Bai. Batzota gaur aitatu ditugu zure ekoizleak, eta nik uste zeuen inguruan gazte jendia bertan geratu dela, bai hori da ez, bai baserri inguruan, batzuk hori bat txerriakin, eta atzo ikusi ginen amuarraina baita ere, bai, ondo, bizitzeko leku aproposa da, zaila, bai. Bat tira eta oso ondo zaitutako ingurua, produktore unak eta dena bat ditu eta urgun joan dabe. Hori da, eta bazter guztiak oso dotore, bai. Bai, loraz, ondo apainduta. Bai, hortan fenomenua zazte, bai. Teilak egin ditugu. Bai, osten eta... Utzi pixka bat. Utzi pixka bat. Ostuta teilak eta... Hori da, birrintzen dugu, baina gero berotasuna berriz alkarte egiten. Hori da. Gogoratu guzti nun gabiltzan, Donibane Garrezitik oso ertu 12 kilometrota, Baionatik anjunezko iritsi baino lehen, hori da. Duzun aritze herrian, tantxen dakabeak bere txeko letreru, oso reixa, urdinez. Bai, hori da. Hotel jatetxeak gamia, hau berua dago, Ba? Eta hortxe segi eta bilatzen da, hori da. Bai, diperrak egiten... Bai, txiki baita, ezta? Gaur egun bi aukera ere badaude zuen etxeakuteko. Señalizazioai jarraitu eta baita ere GPS jarri ezkero bertara, ezta? Hori da. Bai. Olioa. Hau, neurriz ondo txiki do, txikillo nahi dezu. Ondo dago? Ondo dago. Oso ondo. Horri pinezu urdai espikoa, olio pixkat, eta belarria. Ui, belarri egozien unuzaia bere ala etorri zait, Bai. Hori da. Angeluko piper berdeak. Bai. Hontxen da, garaia, ez da? Hori da, freskoak. Bai, hemendik gorantzia bialdu berrizkoz baita ere. Guk, lehen da bizi, Angeluko piper berdeak ekarri zuen, Larrezoroko antxonek, antxona milibiak, bai, hemendik pasatzen, eta beraien herrian ere makilak egiten dituzte. Hori da, bai, Larrezoron, bai. Bi familia tira. Bi familia, Larrezorokoak eta gero zuen herrikoak, eta? Hori da. Ondo. Hau da, tomate txikia inazteko, ezta? Hori da.
Zingo eto, oso honekin nahiko duzu. Zer? Beste erdika hure bai, honekin nahiko. Olola, tomatia erdia ezagatzen. Bale, oso ondo. Hola, listo, honean. Bai, zingo ditut, naztu bilak. Ba, Zin berdu, ospinolio bat. ospino. Bai, bere kontu. Listo, hemen bilak naztuta. Idatza, Bai, nahi duzu? Hori? bai. Jaz, larri pixka bat. Pixka bat. Ja, bai. Bai. Ospina. Zagardo ospina, ez da? Bai. Hori da, nahiko. La. Ondo naztu. Gaurko honetan ekarri dezu txerriaren belarriak. Bai. Baina pentsatzen dut baita ere txerri honen beste zati batzuk ere erabiliko dituzula, ezta? Ba. Hori. Xerri patxak, Dana. egiten ditu. Beti dago txerriaren zerbait, Ba, ezta? ba. Zatiren bat. Ba, Eta urdaiazpikoa ere bai eukitzen duzu? ze? Baionako urdaiazpikoa? Ba? Baita ere, Ba. beti zarrera bezala, ezta? Zarrera modu. Azken mementuan sesamoa ezazten du. Horrela, bai. Hora. Eta... Eta platereratzeko, Ba, hau zemoz, ondo? ba, edo hortan. Hortxen jarriko Ba. duzu? Ondo, bale, jarri hortxen. Egiten aldu? Bai. Zina, kontuz. Zake oliotan salteatu eta azken momentuan ospilaren ikutua eman, ezta? Maiten du eta... Ematen dio bere indarra, ezta? Bere indarra. Hortan fini. Hori da, itzali. Hori hona. Hori da, bai. Gatza pixkat. Gatza pixka bat. Pixkatu. Eta hora. Hori da, Bai, platoan eta ezartzen aldu. bai, hori da, bai. Belarria da eta indar honekin guke belarria ditugu bizi-bizi, ezta? Iten dugu behar zita? Bai. Baintzen hasi. Pasa honea, ametxen hona mezu lasai, bai. Hola, zarki. Kukuluak, hortxen, ezta? Hortxen hona jartzeko, apaintzeko eta gero jateko ere ondo. Bai. Hori da. Horaki, Maldon eta gatza ezazten du. gatza, eta olio ere. Gainetik anbizkat, ezta? Hori da. Zuek ere garai batean, beti erabiltzen duzu gure aldian igual gurina askoz gehiago, Ba, ezta? ba. Baina oango honetan baita ere oliba olioare Ba, asko. Gero eta gehiago, gehiago, ezta? ba. Hori. Hori da, Bizpairu dindia. bai. Hauek ibarrakoak esango ere, ezta? Hori da, pixkat, Iparraldean, Gipuzkoa, aige aurreatzen, hori da. Hori. Hori da. Oso ondo. Belarria txiki-txikin da, ezta? Bai. Ze polita platera, oso polita. Simplea. Simplea, baina badu bere lana badu, egozten Ah, hiru ba, ordutan, ba. pentsatu, egozita ekarri dezula. Hori da, eta teila, Teia. bat, eta bestea. Beste hemen. Hortxen gainean, Hola. hori da. Hola, begirada batean, nor pentsatu belarriak diala, ezta? Hori da. Ba, bueno, ea nolako dauden gaurko belarriak. Berala gatoz. Gure xefaren azken ukituak, txerri belarri egozia eta urdaiazpikoa Juliana eran ebaki eta salteatu. Eta azken momentuan sesamoa gehitu. Gazta birrindu eta zartaigian teila bat egin. Tomatea, piperberdia, gatza, ospina eta oliba olioaz ospin olioa egin. Platerean, txerri belarri salteatuak ipini,
kukuluak, tipula gorria, ibarrako ospinetako piper berdeak, ipini. Perexila eta tomate ospinolioarekin apaindu. Bruno, prest dastatzeko. Baina urratuko da pixka bat. Hori da. Amaitutzat, ala ikutu bat falta du. Ikutu bat falta du. Ez biziti, mene. Pixka, eta hori da, kolore pixka emateko, ez da asko beharrik, baina ono. Bai, kasu honetan erabili deu, perexila, hori da, risatua deitzen dana, ezta? Bai. Hemen ospinolioa. Bai. Zeakin egin da, angeluko piper berdeak, erabilita, eta baita tomatea ere, ezta? Bai, hori da. Ondo, belarria, ez dakit, azkenan noiz januen belarria, baina gaurko honetan, belarria dastatzeko prest. Hori da, ondo zatitua dituzu, beraz. Peatu indi. Hola, arrula. Primerako dago, Gelatino zuen ikutu horrekin, ez da? Oso oituak, Gero, ospina oliba, noten bizitasuna. Kukulua ere, pixka freskatzeko, lagungarri bezala ondo, ez da? Hori da. Hori da. Dena barrura. Eta nola ez? Tela. Gaznaren tela. Gaznaren tela. Tela ere indartzua dago, Indartzua da. Bai, nola gazta nola zen 12 betetakoa, gazta indartzua, orduan nabaritzen da baita ere, berrinduta geho, behar baduela indarra, ez da? Primerakoa platera, Bai. Beira, belarria, hola ikusita ez du ematen, baina jatekoan nabaritzen da, Bere, kartilagoak duen fintasun hori, oso goxua. Beira, animatu zaitezte, holako platerak, jaten, zati hauek, txarriaren zati hauek. Lehen da biziko platera bakarrik egin dugu, bagatoz bigarrenarekin, berehala.